Bai, pixka azkenian hortxe egon gaitu, berritu nahi handana, txugun geldituek, eta hortxe gogoak egin lanian azteko, da guantxe 4 urte pasatu dituk, eta esperientzi politia izan dek, eta martxan segitzeko asmoak egin, beste 4 urte, da gogoak egin. Esperientzi politia, da ikazteko, da ekipo bat osatzeko, da oso politia, da gogo gehiokin, da ilusioak egin. Egia lokalak eskatze ziala berrikuntza urtean poderi oso hor geldituek, atazkauta, premia zekan, da zerian geldituek oso atzian sartuta, primeran. Oso ondo, komunak gabe, zora. Eta horraz, izanik ez, batela baintzen ez dela, eta... Gero, jendeaz ezaten du, erabiltzen duenean, bai minus duenak eta bai biztiak, oso txukun da oso polita. Biarrezko zen. Biarrezko zen. Aldaketa handia eta gaina egitasun handia ikusten dela, denok aldien da, eta hor barroan, seguritatea jenditzagoa bina aldea. Nola da leku bat movimiento handia dekana, jende asko erabiltzen duna egunero, goiz eta arrazalde eta autori, orduan gauzak hobetzea eta txokun ipintzea, danontzako mesede. Bai lanak berdunetzako, bai etortzen danontzako, eta danontzako aldea. Hortxe gaur ematen, da gaur herri guztia imitatzea, probatzea gure jakiak eta gure dariak, eta hortxe gaitu buruai buelta ematen, da sorpresatxo bat ematen duen.